ikastaroaren aurkezpenean esan genizuen, nahi genuela egin lan teoriko baten aurkezpena, eta kasu honetan izango zen Goiona eta Aitorna, eta gero Arabatik ekarpen bat egin nahi geniola ikastaro hori, kasu honetan egartzenera, eta gainera ekarpen praktiko bat eta kontatuko dugu Aiaraldean, azken urteetan zelako hausnarketak egin dituzten komunikaziotik abiatuta beste esparru zabalago batzuetara ez. Eta hori da, zure handitzara. Arratzaldeon danoi, Goio eta Aitor gara, eta eskerrik asko bai gu euri bai Oian Ederreko lagunei, gonbidapenagatik, guztu etorri gara. Ruperren kanta etortzen zen burura, lagun zaharrekin elkartzen daiz bertan, ikusi ditugu aspaldi ikusi gabeko lagunak eta. Eskerrik asko antolatzaileei besteak beste, lan hau duela 7-8 urte edo idatzi genuen, eta orduan idea freskatzeko eta aukera modura hartzen dugu, hausnartu sarietarako idatzi genuen. Eta gu akademiatik gatoz, akademia nahiko berezia eta praktikoa eta nago unibertsitatea eta, baina akademiatik azken batean. Eta hor beti, aipatzen da, ikerketak beti arazo batetik edo hasi behar direla, ezta? Eta, gure kasuan, zein zen arazoa guk nahi genuen, hasi ginen duela 9-8 urte edo sormena bultzatu nahi genuela ikasleen artean eta gure ikasketetan. Sormena. Eta, etortzen zitzaigun burura, bertsolaritzan, 80ko hamarraldi hasieran eta egon zen eztabaida bertso eskolekin eta, baina nola fabrikatuko, kapotxartean fabrikatuko dituzu bertsolariak, ezta? Bertsolaria berez da, ezin duzu sortu. Baina batzuk tematu ziren horren kontra eta saiatu ziren eskema batzuk iraultzen, ordura arteko eskema batzuk, eta bertso eskolak sortu ziren, eta arrezkeroko ibilbidea denok ezagutzen dugu pixkat, ez da zenbat bertsolari ezote den atera bertso eskoletatik. Eta gu buruan geneukan, antzerako zerbait ezin dugu egin guk, hori zen, etortzen zitzaigun, zera ez da. Eta zergatik sormena? Guk burura etortzen zitzaigun sormena, intuizio hori, sormena bultzatu behar dugu, batetik gure ikasketa batzuk eskaintzen ditugulako, eta ikasketa horietan ikaslei arma bat emoteko edo, lehen garai batean lizentziatu eta lana bilatzeko, berehala bilatzeko garaiak, pixkatxoa pasatuta, garai komplikatuagoak gaur egungoak, eta iruditzen zitzaigun, gure ikasleek lan munduan euren burua hobeto kokada izaten, sortzaileak badira ziurre bidea errazago egin dutela. Hori batetik, eta bestetik nahi genuen baita sormenaren bultzatu azken batean ekosistema baten parte sentitzen garelako eta egin nahi geniolako gure ekarpena euskarazko komunikazioaren mundu txotxiki hori, ezta? Eta horri iruditzen zitzaigun, beti izaten da, ez da, euskarazko komunikabideak minorizatuak daudela, bazterrekoak direla, eta, hortik irtetzeko eta zentraltasunaren bila joateko, iruditzen zitzaigun sormena palanka garrantzitsu, aldaketa palanka garrantzitsu izan zitekeela. Eroseran ere, zenbateraino da egia minorizazioarena, akademian badago joera dana objektibatzeko, eta geu ere holan hasi ginen, eta hori egingo dugu, diagnosiari erreparatu pixkatxo bat, eta saiatu esaten, benetan gaude minorizatuta edo ez. Eta, horretarako saiatuko gara batetik, Eusko Jaurlaritzak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak duela 3 urte pasatxo ateratako ikerketa batetik datuak biztaratzen, euskarazko hedabideak izeneko txostena, gogoan, eta gero hemenka bildu ditugun beste datu gaurkotuago batzuk ere emango ditugu. Eta hasteko galdera bat, zenbatekoa da gure euskarazko hedabideen audientzia potentziala. Zenbatekoa esango zenukete zuek, gutxi gora bera. Real euskaldunak hauek atxagak aipatzen zituenak eta ez da. Ditugun daturik hurbilenak edo izan daitezke Euskal Herriko 6. inkesta soziolinguistikoarenak, Euskal Herri guztian egiten da, bestea EAN egiten da eta unibertso oso hartzen du, honek lagin bat hartzen du, ezta?
Baina, bueno, horren arabera, 16 urtez gorako ia 900.000 lagun dira euskaldun. Ez ditugu saku horretan sartu, ia euskaldunak edo euskaldun pasiboak edo horiek ez ditugu aintzat hartu. Esaten ari gara beraz, 7 herrialdeetako 28 gutxi gora bera. Horiei batzen badizkiegu 16 urtez beherakoak, milioi bat nonbait. Hau da, gero egia da, herrialdetik herrialdera edo esparrutik esparrura alde handiak daude. Euskal Autonomia Erkidegoan hirutik bat esango genuke, 34 inguru, Nafarroan proportzioa desente jaisten da, 8tik bat, 13, eta Ipar Euskal Herrian 5tik bat, 20, gutxi gora bera, baina milioi bat nonbait datu hauen arabera. Nahikoa da hori, kezka sortzen zitzaigun, esaten genuen behar bada lehengo garairako, paperaren garairako, paperarekin ekoiztea eta betira merkeago, hor nonbait, ikusentzunezkoaren aroan bizi gara ordea, irudiaren aroan, jendea batez ere hortik jaten du, eta ikusentzunezkoak oso garestiak direla ere, ibili denak badaki. Orduan, kontsumo mediatikoari erreparatuta idatzizkoetan, orain arte nagusi izan den paradigman edo, hor, adibidez, Jaurlaritzaren inkestaren arabera, inkestak galdetzen zuen bezperan irakurri duzunari buruz, batzuei ez zitzaien metodo egokiena iruditu, baina hortik ateratzen zen datua zen, adibidez, berria bezperan 57.000 lagunek irakurri zutela, hitza egunkariak irakurri zituztela 16.000 lagunek, eta Hernaniko kronika 4.700, hau egunerokoei erreparatuta. Gero, Argia 10.000 lagun, Aizu 2.500, Elurgarrek 2.000, eta gero badago beste realitate bat baita oso aintzat hartzekoa dena, hor biztaratzen zena, eta da tokiko edabideena, 1000 irakurleen langa gainditzen duten 36 aldizkari zeuden momentu horretan, gaur egunera aintzera izango da, eta euretako batzuk oso aintzat hartzeko kopuruarekin, hemen Iban Arantzabal dago, 18.000 ale ateratzen ditu goienak, eta ziesen arabera lehen ikusi dut, iaz 53.000 irakurle eman zioten Gipuzkoa guztian. Eta, gero badaude soilik interneten diharduten beste referentzi importante batzuk, adibidez eitb.eusek guri eman ziguten datua duela urte batzuk izan zen hilean, ez egunean, hilean 256.000 erabiltzaile bakar hilero. Gero emango dugu beste datu bat egunean zenbat diren, baina horri gero helduko diogu. Hori prentzari dagokionez, ohiko prentzari dagokionez edo esan dezagun, eta interneteko berri emailei dagokienez. Badaude beste batzuk ere, Suzeu edo Sustatu eta hor datuak lortzea ez da erraza. Gero, irratietan bi referentzia nagusi ditugu, eta esango genuke gainera penetrazioari dagokionez edo, irismenari dagokionez edo, bandera ontzi nagusi izan daitezkela euskarazko komunikazioan, adibidez, Ziesen arabera, Ziesek Nafarroako eta Euskal Autonomia Erkidegoko datuak ematen ditu, eta Euskadi Irratiak iaz izan zituen aste bitartean entzuten da gehien, da aste bitartean 152.000 entzule. Astelehenetik igandera pixkatxoa jaisten da kopurua, baina 156.000 baita, oso kopuru altua. Eta gaztea, kontuan izanik, gaztea dela irrati bat, segmento konkretu bati zuzendutakoa, oso zifra altuak darabiltza. EAE eta Nafarroan, astelehenetik igandera 110.000 entzule, baina astegunak bakarrik hartzen baditu guaintzat 123.000. Ziesen arabera, hori irratian. Orduan, irratiko zifrak oso onak dira. 900.000ko populazio batentzat, gaztearen eta Euskadi Irratiaren 900.000 hiztuneko populazio batentzat, Euskadi Irratiaren eta gaztearen zifrak oso onak dira. Prentzara bagatoz ere, adibidez, lehen
astean berriak, gutxienez astean behin irakurtzen dutenak aintzat hartzen baditugu, 117.000 dira. Publiko potentzialaren 117 inguru. Interneten, hau ez dugu lortu euskara dutzeskorik, lortu dugun datua ETB-tik da, 2018koa, 150.000 erabiltzaile bakar EITB.edu zen, baina ez dakigu zenbat euskara, zenbat gaztelaniaz. Karo, ari gara esaten ordea, prentzari buruz, irratiari buruz, interneteko webgune berri emailei buruz, zer da gaur egun gertatzen dena ordea, balen esan dugu, irudiaren aroan bizi gara. Eta jendeak batez ere ikusentzunezkoak eta batez ere irudia kontsumitzen du. Eta hor, Europako joera nagusia hori da, eta Euskal Herrikoa ere hor nonbait, egon da, ardatza aldatu egin da. Ardatza lehen zena igual gehiago kontsumitzen zena gaurkotasuna, hortik entretenimendura egon da jauzia. Eta entretenimendua formatu desberdinetan, izan fikzioa, izan late show edo horrelakoak, eta hor aipatzen dena da, euskaraz lo beltz handi bat daukagula. Datuei erreparatuko diegu berriro. Kantarmedia etxearenak dira kasu honetan, Kantarmediak bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan neurtzen du, ez Nafarroa. Eta honen arabera, 2018an, momentoren batean, egunero, momentoren batean ETB3rekin bat egin zutenak, 54.000 lagun izan ziren, eta ETB batekin bat egin zutenak, 280.000 lagun izan ziren. Jaurlaritzaren urte batzuek lehenagoko ikerketarekin alderatzen badugu, pixka gora egiten du. Ez asko, baina pixkatxoa gorakoa da joera. Badaude telebista gehiago ere, adibidez, Hamaika telebista izango litzateke, euskarazkoetan edapen handiena daukana, Donostian eta Bilbon ditu egoitzak, eta gero Euskal Autonomia Erkidegoko beste bazter askotan ere ikus daiteke. Jaurlaritzaren ikerketaren arabera, bezperan 5.000 lagunek ikusi zuten Hamaika. Kanal Dude dago Ipar Euskal Herrian, Bidarrain, eta Kanal Dude gainera lortu du Akitania Berriko erregioaren gobernuarekin hitzarmena, horri esker diru asko iritsi zaie, unitate mugikorra daukate, orain gaur Hego Euskal Herrian ere ari dira programa grabatzen, eta Hamaika eta Xaloa telebistetan ere ikusten da euren produkzioa, Kanal Duderena. Eta gero, Goiena, tokikoetan hor dago, tokiko gehiago ere badaude, Goiena aipatu dugu, ziesen arabera 6.000 ikusentzule iaz egunero izan zituzten. Karo, gertatzen dena da, esan dugu lehen, ardatza aldatu egin dela, pixkat lehen albisteak kontsumitzen ziren da gaurkotasuna kontsumitzen zen asko, eta gaur egun kontsumitzen dena da entretenimendua. Eta entretenimendua ekoizteko, gure lankide batek egin zuen euskarazko fikzio seriatuari buruzko lan bat, Idoia Astigarragak, eta lan horretan agertzen zena zen gaztelaniazko fikzio seriatuek baino 6 aldiz aurrekontu txikiagoa zutela euskarazkoek, bataz beste. Eta esango duzu, zergatik beti gaztelaniarekin da konparatzen ibili beharra. Kasu honetan, ikusentzule potentzial berberari zuzentzen zaizkiolako Hego Euskal Herrian behin. Eta ikusentzule berberari zuzentzen zaizkio, baina 6 aldiz aurrekontu txikiagoarekin. Karo, eta hori askotan komentatu izan dugu, igual horren ondorioz, batzuetan nahi eta ezin bat sumatzen da kriston alegin estimagarria eta kontuan hartzekoa da euskarazko fikzioan egin dena, gaur egun kasik ez da egiten. Baina batzuetan nahi eta ezina esan nahi genuen, adibidez, asamblea bat egiten da serie batean, eta asamblean agertzen dira, zenbat aktore oso gutxi, baliabide aldetik igarri egiten da, gero azken fakturan igarri egiten da hori guztia, ez da? Eta hori guztia ari da gertatzen baita, ikusentzunezkoak ekoitzi behar direnean ez bakarrik zure lurraldeari begira edo, adibidez hor jarri dugu media programaren diapo bat,
zen media programaren bidez, 2014-tik 2020ra Europan ikusentzunezkoak sustatzeko diru laguntzak daude martxan, ezta? Eta esango duzue bai, guri hau oso urruti geratzen zaigu. Bueno, hain urruti ere ez, batetik egia da, estatu biren menpean daude, Hego Euskal Herrian duopolio egoera batean, esaten da, ezta, Mediaset batetik eta Transmedia bestetik, pintza horretan harrapatuta, ikusentzunezkoen zera. Ipar Euskal Herrian desberdina da pixkat egoera, Frantzian kate publikoek oraindik referentzialtasunari hobeto eusten diotelako, baina edozein kasutan, joera da, estatuak txiki geratu direla, eta orduan globalizazio garai hauetan, estatuen marko ez harago ekoizten da. Eta adibidez, animazioan Somuga Andoaingo ekoiztetxe txiki bat, ezta? Bere azkenengo lana Joko eta Lagunak errusiar batzuekin batera egin zuten. Edo Durangon Baleukok Blaki eta Kanuto italiarrekin batera egin zuen. Edo Loreakek edo Handiak ere zebide egin duten, da nazioartera bidea egin dutela, agerikoa da, ezta? Orduan, geroz eta gehiago, produktua errentagarri egiteko edo, norbere esparrua ez ezik, kontestu globala ere aintzat hartzen da. Eta hori guztia ari da gertatzen, negozio eredu berriak heldu diren honetan, hau da, orain arte edabideak aritzen ziren ikusentzunezkoak ekoizten, baina gaur egun telekomunikazioetako eta agente asko sartu da, orain arte edabideetan edo duela urte batzuk arte behintzat edabideetan aritzen entzena, eta denok ezagutzen ditugu, ezta? Euskarriak aldatu dira batetik, ja ez da telebista bakarrik, baina horrez gain negozio eredu berriak ere agertu dira, eta Netflix, eta Amazon, eta Rakuten, eta agente berri asko agertu dira. Bueno, etxan da, batzate hone. Ni tokatu zait alde errezak. Lehen esan du, Aitorrek komentatu du, zela zigitzen Mondragon Unibertsitatean, zela baitz, kezka honekin, zela alde batetik gurikazliei, zela baitzeko formazioa muteko hori, baina gero bestaldetik zela bultzada bat ikusentzunezko eta oroar euskarazko komunikazio esparruei edo giruai, hola ez da. Eta hori xeztan, eta ikusentzunezkoan horretan ikusten dugu, ez da batetik oso egoera zainan gaudela, esaten duen Aitorrek azpimarratu kontoretan, monopolio du folio eta erakunde barri honek sartu dienak orain arte datuen garraioan ibili diena, baina gaur gaurko zazilienak produktuak eskaintzeke eurak ez da, eta jarri gaitzuetanok, eta herri txikinekoa garenok, egoera horretan ez da. Derrigorrez, ze hori behi ikusten dugu, funtzionatzen dute, eta aipatu dut moruen, diru asko behar izaten da ikusentzunezko maila bateko ikusentzunezkoak izateko, egiteko kakatu, baina garbi dago, egon behar badagoela, eta betik kalidadia ez dala irizpide medioak ez dira irizpide nausixeak, kritio handizenak produktu batek arrakasta lortzeko, badirela, gaur egun internetekin eta badirela beste jokaleku batzuk, eta jokaleku horretan esperimentazioa dator. Esperimentazioa eta sormena bultzatzearena, eta hor gabi ez danok, esaten duen da danok txikiak, ertainak eta handiak, probatu nahian, handiak dielako, eta diru sarrera handia behar dutelako, eta txikiak garelako, eta zehoz ere egin behar dugulako bestela gure ikusleak handira doazelako, ezta? Eta hor danak esperimentatzen diru gutxiki, formato orain 10 urte barregarri izango ziren formatuak, oin gustoz ikusten, eta gauza probatzen. Eta horretan ez da, eta batzutan, ez da gizu igertatzen zuen, baina guri betzak gertatzen batzutan argitu, ze guztuan nahi ikusten, ez da, oin 10 urte esan eskero, ez nuke sinistu behin du, ez da, hau ikusiko nuenik gustora, ez da, bilagun, kotxe baten sartuta, eta ez dakiz kantuz-kantu, ez dakiz gira huelta itxen, ez da, eta horretako formatua ziozen patziarren. Eta etorrita bat adibidetara, duze papel eukik egin hor, pentsetan dugulako ekosistema horretako parte garela,
ze papel eukiliken unibertsitate batek eta zehatz esan da unibertsitateak ikusten dugu hor dagoela gure papela. Zelabait sormena eta berrikuntza bultzatzea eta gure esku dagoen neurrian, gero horrelago aipatuko du baina hiru erpin horietan bat egon eta horri lotu, administrazioa, sektoria eta unibertsitatea. Ero bete formazio zentuak oro barra, Eta, ikusiko ditugu adibide batzuk, ibili gitzen, zela bultzatzen da sormena, ikusi txantxila garela, nunbaitzetik atara behar dugula nobedadia, zela egiten dute beste batzuk. Eta ibili gitzen hortizia, gitzen Inglaterrara, ikusi egin ditxunan esperimento batzuk, gitzen estatu batuetara, ikusi egin ditxuen beste laborategi batzuk, eta hortik ikusi egin, ez da, bazegoela, egin behar zela toki batzuk libre probatzeko eta kats egiteko aukerarekin. Ez da, pentsaua sortik, hori izango zala, ez da, katzitxearen aukera izango zala, beste zehozen ernan gina, ez da. Eta hor, jarriko dizuegu, adibide batzuk, guk lantzen ditugunak ikasleekin ikusentzunezko, euskarazko ikusentzunezko modu sortzaile baten bultzatzeko helburuarekin. Bata da, igual batzuk izan ikuko dituzu eta beste batzuk ez, ue-zinema da, gure ikasleak antolatzen dagoen hirugarren eta laugarren mailako ikasleak antolatzen duten film laburren jaialdi bat. Hiru egunez, sekulako arrakasta lortu du, hauten ingo da 12. edizioa, 100 lan inguru jasoten dira, eta irabazleak, lehiaketa horretan irabazleak ezozer esatiarren, ezauna dielako, Begoña Vicario, Asier Altuna, Telmo Snal, Conrad Mandos, Jon Garaño, Arizuliaga, Aitor Gametxo, maila altuko jentia, ez da, partartu du, eta egiten dute gure ikasleak uste dugulako batetik sormena bultzatu bidara, baina gero saltzen jakin behar dara. Eta horrekin hortzen dutena da, ikasi zen antolatzen den era horretako gauza bat. Era horretako evento, 3 eguneko eventua eta maila handiko eventua, ezta? Hemen ikusten da, gero bitxan ditu gauza bertan unibertsitate, beste batzuk Aretxabaletan, aretoan, kulturaretoan, eta hau da, kalean egiten dien gauza praktiko efekto berezien gaineko mintegi bat. Eta hauen, Atxabalterri txikia da, eta morro ikusten zela egiten ziren, morrokak. Eskale bat, zutondo, zuen jako barri moduko baten, eta etortzen dira batzu, joten azten dira, bera efektu horri zen egiten dien, eta oso ikusgarri izan. Hor dugu informazio guztia, zineman, trailer txokatako dugu. Hiru taldetan, 16 laguneko talde batek, hiru taldetan produkzioa, finantzazioa eta komunikazio taldean hiru talde txikitan antolatuta, eurak antolatzen dute jaialdi osoa. Eta euren ardurapian badago irakasle bat, baina euren ardurapian dago dan antolatzia, ezta? Baina, ez bakarri sortu, eratu egin behar darako, ezta? Beste bada, aipatu nahi zuen beste ekimen bada Euskot, hau ez dugu gu bakarrik antolatzen, baina antolatzen dugu Aretxabaletako udala, Arteman komunikazioa, Arizmendi ikastola eta azkeneko 2 urtietan diputazioaren babesarekin, eta gero unibertsitatean. Eta da, formato bat berez oso gutxi lantzen da Euskal Herria izan dela espota, guztien ez da genizen bat espot ingo dien euskaraz, baina laupa guzti izango dien. Ez da gehiago izango, barriz egiten dien espotak. Eta da oso formatu arrotza, oso sormena bultzatzeko proposa, baina euskaraz oso gutxi egiten dana. Eta egiten den kasuetan gehienetan itzulitakoa.
Eta gure genuen horri buelta bat emon, eta gure txikitasunetik zela behin bultzatu hori, ezta? Hau da, 8. edizioa urtero gai bat jartzen dugu, aurten izango da kirola, utxera oinarriak, oso zaren diadozko, diputazio udaletxeak, aletxabaltak udalak eman da, eta aurtengo baina, kirola egitearen abantaiak, edo mugitu eta bizi, edo horren bueltan, bai gaztetxuak eta bai nausiak, 20 eta 30 segundo arteko espotak. Bada, nik uste dut publizidadean, eta euskerazko publizidadean, nik uste dut bultzatu behar dugu beste esparru bat, beste abetik diplomoare eritzultzen edo erderaz kontsumitzen. Eta, nahi nizuen erakutsi, zer mailako produktuak egiten dituzten 19 urteko ikasleak, justo kasualidadez, azkenengo birabazliak, gure ikasleak zin, baina ez da izeten hola, 8. edizio izan eta azkenengo bila. Usteko zelako maila daukaten itxieskero eta gauzak apur bat libre utzi eskero eta apur bat lagundu eskero, ezta? Hau? Epa. Hemengo dana gaztizta radio, por cierto. Aldia gaztizta, sobre ikaskero nagoetan gaztizko. Ez da izan. Zer lirateke gure film guztokoen? Palomitarik gabe. Arrunta, txokolatezkoa, koloretakoa, gurinezkoa. Zer litzateke modernitatea zahartzarrik gabe. Euskara akatzik gabe. Ergatiko, bi baldintza. Bagina. Mugagabea. Aibataka. Ta hain gustoko duzuna bestia ñabardurarik gabe. Anistasunak gu egiten gaitu. Nik uste daukela, ETV-en ikusten dien, edozein katetan ikusten dien, mailak dira. Oda beste bat. Eso de bai oso faktura oso amaia dukita duena. Argi guztiak amatatzen direnean, bizirik jarraitzen duten bizitzak pantailaren beste aldean desagertu egiten dira. Bai, igo duzun argazkiarekin, idatzi dituzun hitzekin. Errealitatea margosten igarotzen ditugu egunak, eta filtro batekin apaintzen ditugu arratsale grisak. Benetan nor garen eta zer izan nahi dugun ez dakigu jada. Izaki programatuen belaunaldia gara. Sare sozialen erabileraren ikuspegi katastrofiko zamorra. Baina, era honetako gauzak ez da. Epa. Hau zela da. Ez. Moldatzen jo segundo. Vale. Eta gero, sormena bultzatzeko egiten dugun, edo hasi egiten beste kontu bada, gradu bukaerako lanak ikasleek derriguan segitagoten beste gauza bat, eta libre egun. Egun formazioa sormen tekniketan, eta egun badia lotura batzuk, muga batzuk, bi kontu hauetan, dala, egin behar dute libre, baina kontuen hartuta produktu erreala, eta premia, edo behar erreal batei erantzun behar diela. Enpresak eskatutako, enpresak erakundeak, gobernuzko poko erakundeak horretako erakundeek eskatzen digute gure lagunen, gure ikasleen laguntza. Eta eurak modu libre baten egiten dituzte gradu bukaerako lanak eta oso modu osartan aurkeztu, hau da aurkezpen bat. Hau da gradu bukaera lan baten, ez aurkezpen akademiko, baina bai aurkezpen publikoa. Hau ez dakitzik ikusi duzuen mila baietz, musikari mordo bat elkartu behar dira horren, dokumental egin zuten, eta bai ikusten dugulako alako formato akademikoetan derrigorrez sartu behar dugula sormena. Ze bestio, zena bai bazien berez sormena bultzatu gidien formatua, baina gradu bukaerako lanetan gauza berez orain arte akademiko izan da horietan ezinbestekoa da aldatu eta era honetako gauzak egin, ez da. Behirau da,
teaser bat, era honetako lan bat, enkarguzko lan bat, esan daigun, enpresa batek eginda, eta bideo honek egiten dutela 18, 20 eta bat urte bitarteko gaztiak, libro utzi eskero eta apur bat lagundu eskero, ez. Bale, eta gero badauko beste lan sekuentzia bat, unibertsitatean egiten dugu lan dana proiektuka, ez dugu egiten ikasgaika, edo lehenengo asteartean, astelenean 3 ikasgai, asteartean beste 3, egiten dugu proiektuak hasi eta bukatu proiektuak, 3 astekoak, 4 astekoak, 5 astekoak, edo honez badauko, 5 Honeak hartzen dugu lehenengo kuatrimestrean, 4 hileko lan. Bai, eta bertan egiten dituzte, hau bai libre, formato berriak. Ze ingo zinke parri ikusentzunezkoa, euskeraz, edo ikusentzunezko zabal ikusitza, izen internet, izen telebista, dozin formatu eta hor tutorizazio handiakin, baina denbora asko egun da horretara, ez dugu bestelako klaseik, kurso horretan dute bakarrik, hau, eta gero gradunkaerako lan, oza, 2 proiektu egin behar dute urte horretan, eta oso gauza interesantia, aurten adibidez 12 proiektu egin dituzte, eta oso gauza bitxiak. Bueno, hau da, ugarri da, aparte ditut, ugarri da interneterako telesai interaktibo bat. Egitz ikusi zuen Black Mirror eta duena, horren estilo bat, baina justo batera tokau da. Eta da, norberak aukeratzen du zer egingo duen. Eura grabatu egiten dute, diseinatu egiten dute dana, eta grabatu egiten dute. Lehen esaten genuen badala bainera importantia gero saltzen jakitea, eta ja, de hecho, badago 3 produktora daukatea jasota, ikusiko dugu zer antzuten duten, baina ikasleak egin da, lan horren parte bat bada komerzializazio hori, ez da. Teaserra egiteko, zehozer eukitzeko prototipo bat egiteko, eurak egin dute lan abrago, eurak direktoriak, honek ikasleak suposatzen da gero, beste bat egiteko. Eta hau da, beste formato bat,
desberdina, ez da zela egin hezkuntza kontutarako generorik gabeko maskota baten bueltan irakaskuntza. Eta izango litzake bi esparru behar dugu. Batetik gidak egiten dira eta beste batetik gaztetxoendako, umientako, hain zuzen, eta gero beste batetik material guztia webgune baten bueltan irakasle eta gurasoendako. Eta honek bat ziren probatzera egin zuten. Uste eta bat zautu dengo, bale? Hau da, eurak egindako asmatutako kantua. Ikusentzunezko ikasleak, panzien hezkuntzako ikasleen gana, erakusten gure proiektuko. Hori zen apur bat, ezta? Bai, eta honekin guztiarekin zer esan nahi dugu. Aguari gara, ezta? Eta gure moduan beste asko ari dira, baina ikusten duguna da, gauzak egiten eta sormena bultzatzen eta gertatzen dena da, eta Flandriara begira jarriko gara momentu batean, zergatik, lehen esan dugu ikusentzunezkoak ekoiztea oso garestia da. Eta ikusentzunezkoak ekoitzi behar ditugu, zer gaur egun irudiaren aroan bizi gara, berriro diot. Eta Flandrian adibidez, eta karo, burura dator baita Brecht eta Laguarena, ez da bakarka ezin da. Eta irudiaren aroan, igual, edabide idatzien aroan, tirrikitarraka, baina irudiaren aroan asko zailago dago, askoz diruko puru handiagoekin ibili behar dugulako besteak beste. Eta Flandrian diragu baino gualako 6 milioi terdi, ez da? Eta han argi daukate bakarka ezin dela. Eta orduan zer aipatzen dute hor daukazu, ez da? Euren politikari buruz hitz egiten ari direla, esaten dute edabide berrikuntza sartzen dugu politika orokor oso baten barruan. Eta ez bakarrik edukiak ekoiztea, eduki berriak sortzea ere saritu egiten dugu diruz. Eta diruz apustu politikoa egiten dugu horretarako. Eta horrez gain, esaten dute, eta hori egiteko behar da eduki bat aktibatu. Behar da knowledge centers horiek batetik, ezagutza zentroak, gure kasuan esan daitezke unibertsitateak eta formazio zentroak eta gero, bigarrenik companies ari direnak, ez da? Edabideak eurak edo eduki ekoizten ari direnak eta hirugarrena gobernuak edo diru publikoa mugitzen dutenak. Eta hori dena, hau da, bakarka baino ekosistema bat sortu behar da. Ekosistema bat sortu, ze oso polita da esatea, Silicon Valley eta beste leku batzuetan egiten den moduan, ausartu zaitez, zuak arreik, arrakasta lortuko duzu. Eta, euren masa kritikoa handiagoa denez, igual, arrakasta lortzeko aukerak gehiago dituzte, ez da beste batzuek, baina guk masa kritiko txikia daukagu. Orduan, jendea zaindu egin behar da pixkat, eta jendea sortzera eta bultzatu nahi badugu, bermeekin egin behar da hori. Eta horretarako sistema bat behar da, ekosistema bat. Hauek adibidez, euren erregioan, saiatu dira hori integratzen, edabide Creative Media Success, edabideen arrakastarako eta sormenerako ekosistema bat. Eta hor sartzen da,
Eta ez bakarrik unibertsitate bat, han dauden unibertsitate gehienak sartzen dira hemen, han dauden produktora gehienak sartzen dira hemen, eta gobernuan dagoenak hori diruz babesten du, eta bera ere tartean dago, ez da, gauzak erabakitzen diren guneetan. Eta ez dugu esango perfektoa denik, besteak beste ez dugulako sakon ezagutzen, ez da, baina bai iruditzen zaigu dela inspirazio iturri izan daiteken eredu bat, edo gutxienez aztertu beharko genukeena. Eta hori izen zanein zuzen ben, Goiena Komunikazio Taldeak eta Mondragon Unibertsitateak 2016an egin zuen ikerketa, ezta? Eta horrako bat aztertu genuen zela zegoen sektorea, ikus-entzunezkoen sektoreak Gipuzkoan, ze premia eta ze zeukaten esateko, eta gero nolabaitzeko proposamen batekin administrazioai ia ze horreiken horrei erantzun egiteko beti behi ikusita, hori esaten dugu gure gabe interesantia dien hiru ardatz horiek, eta sektoreak ondoen hartu eta administrazioa implikatu behar da, bestela ez da nekez, bestela, eta gero beste batetik universitatea, ez da. Eta 2016 hasi izan presentazioa proiektua, eta bere oin aurkeztu zen, aurkeztu publikoa, eta oin ari dira lanien, Laster, da parte, motiban naratzoak igual esango guztu gehiago, baina da aurretik ero inauguratzeko asmotan, ezta? Eta halako gauzetan sinisten dugu. Uste dugu toki askotatik egin behar dugula dira, bestela sormena solte ero ikus-entzunezkoa solte administrazioaren laguntza barik nekez egin modulako aurrera. Eta hori nahi genuen batez behazaldu uste du, badagoela gutxi garen zain dago, ez da arraza maila batiko, esan nahi du produkzioa mundietan zain, txikietan probatu beharko dugu, eta hor uste dugu jartzen dugula sormen txikietara ekarrita, baina hor lotu egin behar dira, hor loturak egin behar dira, eta hori da, bat gure mesua ez da. Badago, jentia gutxi zen arren bagaude hemen, baina kartu behar eta era horretako foroak sortu bio. Eta uste dugu Euskaraldiak adibidez, hor, herri ekimenaren eta administrazioaren arteko elkarlana aberats bat biztaratu du, izango dira gauzako betzeko noski, baina hortik badago zer ikasia iruditzen zaigu, eta bain ikus-entzunezkoen arlora etorrita, urdi horretara ezagutza zentroak eurak, eta unibertsitateak ere igo beharko liratekela iruditzen zaigu, baina guia nahikoa hitz egin dugu, eta orain igual zegoen iritziak entzutea tokatzen da. Ez da egin berretxaren txandozen da, gero... Gartzenek beria prestatzen den bitxartean, negozue galderan bat egin, zer protzi bat eta moldatu bio, orzak aukera dakazuen hartu mikroan negozue zuek, eta bate galdera azkarra baldin badaka, goiok eta aitorrek, guztara batzen dut ez dut. Gure zure zehoziteko da gaur edo. Zer izuet ez dela. Jota bertso bat. Esan aukera izan. Iban zehazatu bertso bat. Noizin naguratu behar, bideo. Maiatzean. Ontxe jarriko. Gero kolako dugu, gartzenek beria bota eta gero hasi pentsatzen gauzak eta...
Hori ez da konektatzen, ez da ikusten. Arratzaldeon hori, eta eskerrik asko, piztula? Ez, hori bai. Gonbidapena jaso genuenean, pizka bat harritu ginen. Gure ikastaro batean parte hartzagatik eta unibertsitateko irakasleekin batera parte hartzagatik. Baina, pizka bat aipatu genuena zen eta eskatu zitzaiguna zen gu zertan ari garen aiaralde bazter horretan azaltzearena, horrek hizkuntzarekin eta komunikazioarekin harreman bat baduelako. Eta pizka bat gure espektatiba hori da, pizka bat egin duguna orain arte eta egiten ari garena azaltzea, nahiz eta ziurrenik Aitorrek eta Goiok esplikatutakotik esparru batekoa den, edo ez den oso komunikazioari lotua eta ari gutxiago ikusentzunezkoen eta sormenari lotua. Baina, saldutako prezioan erosi eta hola dizuet, bai. Pizka bat nor garen eta zer egiten dugun hemen pizkat hori aipatzarena gu ez garela adituak, ez dugula teorizaziorik egin, pizka bat proiektuanek dituen 10 urte, baiztera 10 urte ingo ditu, ibilbide honetan dutako esperientziak eta kontatzera batoz, eta zentzu horretan ez espero klase apartekorik ez. Gure ekarpena zerbait baldin bada, aiaralde ekintzen faktoriarena edo ireki dugun bide berri honen abintzat, bai hizkuntzak eta bai hiztunek edo hiztunen komunitate horrek bizitzeko, euskaraz bizitzeko behar duten ekosistema baten sorrera da planteatzen dugunez. Komunikaziotik harago joango dena. Pizka bat egin dugun ibilbide horretan ikusi dugulako horrek euskarazko komunikazioak ekarpen bat egiten diola, hizkuntzaren normalizazioari edo, baina ez dela nahikoa, eta zentzu horretan gogoeta batzuk egin genituen eta gure proiektua norabide horretan jarri dugu ez. Pizka bat planteatzen duguna, aurrera azalduko dudana da, ahal beste baliabide eta tresna sortzarena bizitzako esparru benetan euskaraz egituratuko direnak. Eta pizka bat baliabide horiek elkarrekintzan jartzarena euskararen komunitatea gorpuzteko. Euskararen komunitate hori normalean ere, ez baldin bada eskualde oso euskaldunetan, normalean ahula txikia bazterreko izaten da, eta zentzu horretan komunitate beratzori, baliabide gehiago dituen komunitate beratzori aldun eta boteretzarena, eta gero botere hori artikulatzarena, pizka bat errealidade gure kasuan behintzate castellana horretan, pizka bat nor izateko eta botere baina bat artikulatzeko. Banderarik ez, hola titular provokatibo bezala jarri dugu, beti izaten dugulako, ez dugula lan egiten euskara sustatzeko. Eta ez dugu euskara bandera bezala erabiltzen, naiz eta gure proiektuaren bokazioa hori denez. Baina ez ditugu gauzak egiten euskara sustatzeko, euskalduna gara, euskara bizi gara, eta gure inkietudeak berdin duzein mailatan asetzen ditugu euskaraz. Baina horretik beti izaten dugu, gauzak egiten ditugulako euskaraz. Baina egiten dugu komunikazioa, euskaraz egiten dugu, orain hezkuntza egiten dugu, euskaraz egiten dugu, pizka bat ez dugu bandera bezala erabiltzen. Planteatzen dugun edo sartu garen fase honetan, aiaralde ekintzen faktorian, planteatzen duguna da, pizka bat euskara izan dadia, bazterreko, borroken eta aldarrikapenen bilgunetari. Eta pizka bat helburua elkarrekin ari euskara lotzarena bazterreko sektore guzti horiek, eta erdigunea hartzen saiatzarena. Guretzako oso importantea ere bai, euskara ez izatea besterik gabe hizkuntza bat, esan da oso zera da, ezik eta euskarak berarekin ekar dezala balio berri bat, ondo ikusteko modu berri bat, ez bakarrik hizkuntzak ematen diguna, baizik eta hizkuntza horren bueltan dauden proiektuak eta sujetuek planteatzen dituzten gauzak gizartera aldaketari lotuak daudelako, eta zentzu horretan funtzio eraldatzaile bat ematen diogu. Uste dugulako funtzio eraldatzaile horrek erakargarritasuna ematen diola hizkuntzari ez. Hizkuntzaren normalizazioan beste esparrutan burrukan ari garen toki askotan, gure seme-alabek eta ikusten dugu nola euskarekiko atxikimendua gatuta da, hori ez dago zerarik ez, eta garai bat bizizan dugunok ere
izan dugu harreman sentimental handi bat, baina pixka bat uste dugu honek eka emango liokela hizkuntzari ere bai, erakargarritasuna, funtzionalidadea, grina eta indar. Eta beste provokazioa da, euskarazko komunikabide bat izatetik banketxe bat sortzera. Hori da pixka bat orain planteatzen ditugun gauzen arteko bat. Titularrera izan ziteken euskarazko komunikabide bat egitetik etxebizitza blokeak eraikitzera. Baina pixka bat orain ezalduko dudan gogo eta horren ondotik horretara bideratzen ari gara gure alegin. Aiaraldea komunikazio lehioa, horrela sortu zen proiektua, 2010 urtean, aurki 10 urte, datorren urtean. Irabazi asmori gabeko elkarte bat zen, gure eskualdean gainera, inoiz euskarazko komunikabiderik egon gabea. Eta pixka bat helburu bezala, euskara eta euskararen komunitatea sustatzea genituen. Lehentasun bezala kokatu genuen euskarazko hedabideak sortzearena, pixka bat ere komunikazioa duen hizkuntzaren biziberritzen ere duen garrantziaren jakitun, eta batez ere zegoen utzuneari erantzuteko bokazioarekin. Aiaraldea.com zen, orain .eus oso arrunta da, edo oso sozializatuta dago, baina .com webguna ireki genuen. Eta batez ere zer planteatu genuen, teknologia berriak, gainera teknologia berrien ontu egin genuen kobrak ginela, konoski. Zenokalako sakuru txiki bat ere, zegoen tradiziorik euskarazko komunikabideak sustatzeko, ez finantzatzeko, ez olakorik, eta beraz teknologia berriak, interneta, eta batez ere ikusentzunezkoak ez. Euskarak ekartze zala gaztelaniak gure eskualdean ekartzen ez zuen hori ez. Eta zentzu horretan, nola baiteko jartzuna izan zuen, egiten genituelako erdaz ez zeben gauzak ez. Eta lehen aipatutako bokazio horretatik ez. Zer interesatzen zaigu, zer falta da euskarak dakar gauza horiek gurera, hori da bintzat gure intentzioa. Nola egin genuen ere, pixka bat berezia da, proiektuaren lehenengo bi urtetan, etzen bat ere langilerik egon, lanen egin genuen, ekarpen txiki asko josita, 60 lagun inguruk parte hartzen genuen, eta nolabai militantzia du parte hartze eredu berritzaile batekin ez dakit, baina guri funtzionatu zigun eta berritzailea dela esaten dugu. Baina nolabait jenteari eskatzen genion egitearena gustoko zuen hori eta gustoko zuen tamainan ematen. Eta egiten zuen hori asegarria eta bizigarria izan zitzaioa, izan zekio. Argazkiak egitea gustoko zuenak argazkiak egiten zituen, eta bere konpromiso maila zen hilabetean behin argazkiak egitea, idaztea gustoko zuenak idazten zuen, eta pixka bat konpromiso guzti horiek josten genituen, ez? Eta koordinazio eredu ere bat zen pixka berezia, ez egun bilerarik, intranet bidez intranet bidez koordinatzen ginen, horrek abidetzen zuelako ere bai, nolabait egungo bizimodu honetan, nintzen ez daukagu denborarik ezertarako, nik gaueko 12an ordu erdiko konpromiso daukat, eta gaueko 12an ordu erdiko konpromiso hori emateko aukera bat daukat, ez? Eta pixka bat, ustut horrek albidetu zuela, ekarpen txiki guzti horiek josten jarraitzea. Norentzat ere, hasieratik geneukan argi, euskaldunentzako proiektu bat zela, euskaldunentzat ere bai, baina baita ere erdaldunentzat. Euskara utz ez egin arren ez. Iruditzen zitzaigulako egiten genituen gauza horiek, eta zer ikusentzunezkoak 2010 urtean, bi kamara zatarra orain ikusita oso zatarra dira gainera, horti ditugu gordeta. Erdal munduak ematen ezken aukera bat ere zen, erdaldune konsumitzen zuten gure gogune, gure ikusentzunezkoak eta beste inork ez zituelezulako egiten ez. Eta zentzu horretan ere, egiten genuen erdaldunak erakartzeko, baina ez erdara erakarrita. Eta euskarak erakargarriak planteatuta. Norekin ere kuriosa izan zen, mugimendu euskaltzareko taldeek eta eskualdean ere hola pizka bat zahartutako euskara talde guzti horiek eta adinez esan nahi dut. Harritu egin ziren, oso jende gaztea ginelako honetan ez. Emeretzi 20 urteko jentea, ni ez, bizkan nagusiagoa, eta beste jente bat ere nagusiagoa, baina pertsona horiek aktibatu ziren, eta euskara sustatzeko proiektu batean. Eta instituzio publikoekin elkarlan, hasieratik planteatu genuen, gabezi bat zegoela, gabezi hori importantea zela, eta udaletxe guztiekin eta talde politiko guztiek sinatutako elkarlan akordio bat izan genuen, Alderdi Popularretik
zera, abaniko guztiak planteatu zuenak, eta plan hori, hitzarmen hori sinatzen. Non ere bai gauza berezi bat izan zen, konstrukto esaten dute lagunek, Aiaraldea konstrukto bat. Eta bueno, bai, horren apologia ere egiten dugu. Nolabait Arabako 5 udalerri eta Bizkaiko 4 barne hartzen dituelako gure eskualdeak. Soziologikoki harremanak naturalki garatzen diren esparrua direlako. Bai, erdi Orozkoa dago gure artean. Orozko izango da, politikoki uste dela, Basaurirekin eta Rigorriagarekin eta dakara lotura, ez da narratira, uste dut ez dela. Baina, Orozkoko jentea medikura erosketetara, ikastetxera, laudio dator. Orduan pizka bat, herrialde keria hori, estatasuna, keria hori gainditu, eta plantatu genuen, 9 udalerriei osatzerena eskualde hori. Eta Aiaraldea existitzen zen Euskaltzen diren hiztegi batean, baina gaur eguna Aiaraldea existitu egiten dela gure eskualdean, eta musika talde bat sortzen da, eta bere musika taldeak esaten du Aiaraldeko musika taldea dela. Sartzen da koordinadora bat, eta Aiaraldeko sortzen da. Orduan, komunidade hori, territorioaren aldetik ere bai, ez eta igual Euskaldunon mundura mugatuta dagoen, jadanik existitzen da. Komunikabidek dautelako komunidadea osatzeko funtzio kohesionatzaile hori, espertatzen zitzaigun Arrankudiagan bizi naiz. Eta Arrankudiagako herritarrek esaten ziguten, Aiaraldea sortu genuenetik, utzi diotela ugahora eta begiratzeari, eta gehiago begiratzen diotela berriro gure parteari ez. Lehen institutua zen lotura, gero Arrigorriagan ireki zuten beste bat, eta zentzu erratek. Eta hori ibilbide bat egin genuen, 5 urteko ibilbide bat, gure reflexioa zelako Euskarak albeste tresna behar dituela bizitzeko, komunikazioaren esparruan mugitzen jarraitzen genuen, ordu eguneak garapen bat izan zuen, zegoen ikusita nolako eguneak geneukan parregarria zen, polita, baina parregarria. Aiaralde irratia ere, internet bidezko irratia, grababediren bidez eta ungo binak irrati bidez FM-etik ere botatzen genuen. Zakelako aplikazio bat, oso baliabide gutxirekin egin genuen, baina aplikaziorik apenas zegoen garaian zen. Eta 2014 urtean, sarerik gabe bota ginen papera egitera. Kontrako norabidean, normalean paperean lehenago sortu izan dira komunikabideak eta gero webgunera, webgunetik papelera, bat majaderoa izan zen kontua, baina hori geneukan paperak horrendik funtzionalidad zuela, presentzia handi ematen zio euskarari eta komunikabidari. Eta hasi ginen 15 dira publikatzen, eta pasadan astean, zorionez, ungarren aleatera dugu, eta pozik godekoa eutxi egin dio zaiolako tresna horri ere bai. Profesionalizaziorako bidea egin zen, denbora horretan pizka bat herritarrek eskatzen zigutenan egotea egunero, Antzolanen egiten gauza bat, eta lan voluntarioak duena da, batzutan gaude, bestetan ez, beste batzutan bai, bestetan ez. Eta pizka bat erantzun izateko, 2 pertsona kontratatu ziren lanaldi erdian, baina oso gara kuriosoa baten ezin duzu idatzi. Ezin duzu komunikabidea elikatu. Zuen lana da, besteak jostea, besteak zaretzea, besteak koordinatzea. Partaide kopurua gero eta handiago zelako ere bai, ez? Eta pizka langile koordinatzaileen figura hori sortu zen. Egia da, denborarekin ere, jendeak ikusten zuela, nire beharrik ez dago horren beste, proiektu badu aurrera, gauzak egiten gaude, eta orduan nolabait profesionalizatzen, ez eta oraindik ere du parte hartzaile eta ireki bat planteatzen dugun, eta jauziko gara bat. Eta gero baliabide ekonomikoen beharra, ez? Batez ere aipatutako egunkariaren paperezko tresnaren sorrera horri lotuta eta baliabide ekonomikoa behar genituen, eta zerbitzu enpresa bat sortu genuen, komunika izenekoa, komunikazio zerbitzuak ematen zituena kalera begira, eta horien diru irabaziekin elikatzen genuen proiektu soziala. Eta tarte horretan, 5 urte hauetan, komunikazioaz gainera hizkuntzaren normalizazioan ere eragiten genuen, ez zuzenean aktiboki guk gure kabuz, planteatu genuen Euskalgintza Kontseilua sortzeena, eskualde mailako bilgune bat da, 40 entidadek parte hartzen dute hor, alor sozioekonomikotik, kulturatalara eta kirol elkarteetara, eta pizka bat hori da hizkuntzaren normalizazioan eragiten duen sujeta, eta guk ekarpen bat egiten dugu, baina hor dago lanaren ardatza bertatik egiten da.
5 urte jarri dugu mugarrian, ilusio handi egin zigulako, merezimenduaren argia saria jasotzea, zen izan mugarri bat, baina bizitu zuen aldi berean. Pixka bat planteatu genuen, 5 urte egin ondotik, beste hurrengo 5 begira jarri behar ginela, ez. Eta horre aiaraldea 2020 gogoeta estrategikoa planteatu genuen, eta gogoeta hori nahiko sakona izan zen izan, guazen webun aldatzera, edo papelezko tresna mugitzera duena alakoa. Urte eta erdi egon ginen hausnarketa horretan, jente asko parte hartu zuen gainera, voluntario sare aktibo horrek parte hartu zuela, eta gainera aldi berean ezin genuen makina gelditu, ez? Nahi jarraitzen genuen webunea elikatzen, ikusentzunezkoak egiten, papela publikatzen, eta gogoeta sakona estrategikoa esaten genuena zen, izan zen ondorio pixka bat titular formatan eman da, ez? Ginekologia zerbitzu bat jarri behar dugu, ez? Universidade bat behar dugu gure eskualdean, hospitale bat behar dugu, maketxa bat behar dugu, bai gure propio izango dena. Eta pixka bat, eta gero bizioa eta misioa eta gauza guzti horiek nahi genuen eta lan egiten ari gara, ez dakit noiz beti iritziko garen, Euskara erdigunera ekarri eta hegemonikoa bihurtzeko gure eskualdean, ez? Eta Euskarak gauza guzti horiek ekartzen, ez? Ginekologia zerbitzu bat, Euskarak ekarriko du, nahi dut eta benetan arreta emango du behar duenean emakumeari eta olako zentzu. Gogoeta estrategiko horren ondorioak asko izan ziren, baina titularrak nagusiki hauek dira kontatzen ditugunak. Erdaraz bizi den errealitate baten berri euskaraz ematera mugatzen ari ginela. Hori gertatzen da, euskaldunak ez diren eskualdetan, komunikabideetan lan egiten duzuen pertsonak jakingo duzu, askotan itzulpenetan pasarrako gula bizitza, eta pizka bat zentzu horretan. Eta etzela nahikoa egiten genuen ekarpena, gure eskualde euskalduntzeko, eta pizka bat euskaraz egituratuko ziren errealitate berriak sortu behar genituela, ez. Eta errealitate horiek eraldaketa sozialaren horabidean jarri behar genituela. Masterreko erdigunera ekarrita, eta euskara erdigunera ekartzeko. Euskara hegemonikoa, erdigunean. Hori zen pizka bat planteatzen genuen aldaketa edo jauzia. Bizioa, horako esaldi konposoekin demorapia bat ematen dugu, eraldean euskararen komunitatea, balio eraldatzaileen arabera alduntzea dugu helburu, jendartea saretu, indartu eta eraldatzeko euskararen unibertsa eskualdeko bizitzaren erdigunean kokatu arte. Eta bizioa, euskararen hegemoniaren alde lan egingo dugu, gure lurraldearen kohesio eta nortasuna indartuz, horretarako lidergo eta aktibo berriak sustatuko ditugu, elkarlana, parte hartzea eta talde lanaren baliotan oinarrituta. Ehun sozialeko, herri mugimenduko entitateak izango ditugu bide lagun, eta hori sustatu, indartu eta lagunduko ditugu. Bultzatuko ditugun proiektu eta ekimen komunitarioak, eredugarriak, sinesgarriak eta kalitatezkoak izango dira, eraikin nahi dugun jendarteko balioen eredu. Hau guztia, euskaratik eta euskara zindu dugu. Balioetara etorrita, tokikoak gara, komunitarioak gara, eraldatzailea gara, eraikitzaileak eta libreak, ez? Eta hor azpian kabitzen diren definizioaren zehaztapen guztiak. Nagusiki planteatu genuen gogoeta horretan, titularretik arago, pertsona batek eta komunitate batek bizitzako esparru guztietan euskaraz bizi ahal izateko eta balio eraldatzailean bizi ahal izateko proiektuak sustatzen da. Hor sartzen da lana, sartzen da etxe bizitza, sartzen da izialdia, sartzen da hezkuntza, sartzen da kultura, sartzen da bizitzako esparru guztiak sartzen dira. Orduan, lan ildoak komunikazioa eta hizkuntz normalizazioa izatetik, beste guzti hauek izatera pasa dira. Hezkuntza, formalen eta esformalean aritzen gara, nagusiki esformalean, iaz hasi ginen eta horretan ari gara. Elikadura burujabetza, feminismoa, ekonomia sozial eraldatzailea, kultur sorkuntza, identitate komunitarioa, askitasuna eta berrikuntza eta garapena. Horrek esan nahi zuen ere, arlo guzti horietan komunikabideak hartu duen tamainako proiektuak sustatu nahi genituela. Komunikabidea gaur egun 6-7 langile ditu, esneri bat dauka, apisu bat, errotuta geratu da,
eta beste arlo guzti horietan mota horretako proiektuak sustatzea plantatzen genuen. Gogoeta estrategikoek beti izaten dute, helburu orokorrak, helburu zehatzak, eta ekintza plana, eta baliabideak, ez? Zer gauden erronka handi horri egiteko, olatu handi bat, ez? Kristoren lanpila jarri genion gure buruari, nahi baino aspiro gogoaz, baina uste dut bagoa zela. Eta lau baliabide nagusi planteatu genituen, ez? Alde batetik izaera legal berria, ordura arte irabaz asmorik gabeko elkarte bat izaten jarraitzen genuen. Pixka bat proiektuari estrategikotasuna eta iraunkortasuna emango ziona, egoitza sozial publiko bat, proiektu guztion edo guzti hauen topaleku eta epizentro bihurtuko zena. Diru gordailu bat, gordailua esaten da, ez dugu gordetzeko asmorik bai, baina diru kapazidade bat izaten da, baliabide ekonomikoa behar dira gauzak egiteko eta gauzak aldatzeko, eta beraz dirua lortu behar da. Eta denbora gordailu bat, ez? Tradizioz gure proiektuan jende askok denbora ekarpen bat egin du, eta aurrerantzen ere denbora ekarpen hori egiten jarraitzen nahi dugu dibertsifikatutako eremu guzti horietan. Igual komunikazioan, la voluntarioa moteldu egin da denbora honetan, baina proiektu berrietan berriko jende aktibatzen ari da. Berdintza feminismoan, hezkuntzan, elikaduran, edo ator olatu berri bat zentzu horretan. Elkarte izaera utzi genuen, kooperatiba izaeraren alde egin genuen, epe luzerako apustua, langile masa hondita, 200 langile, ez da gogoeta estrategikoan ez zegoen 200 langile. Baina egia da izan genuela gogoeta estrategiko horretan, eztabaida bat, ola pizka bat berezia, beti defenditu izan dugulako eredu voluntario. Voluntarioek egindako proiektu bat dago, egintzan, solaren egindakoa, eta hori izan genuen eztabaida bat, eta batzuk planteatzen genuen, ojala, batin baditugu tubo reunidos baino langile gehiago, horrek esan nahi duelako, gauzak zoragarria bat zelako, eta gauza pila bat egiten ari garelako, eta euskaratik egiten ari garela gainera, ez. Orduan, kooperatiba izaera ere hartu genuen, nolabait ere langileak kontratatu utzi izatetik, beraien bizi proiektu bihurtz esaten, eta langileek gure proiektuan jubilatzeko espektatibarekin lan egin zezaten, ez? Eta bereik ere erabakimenaren parte bat izan zezaten, eta erabakietan eta arguretan konpromiso hori izan zezaten. Eta voluntario eta langileen eredu mistoko kooperatiba gara, kontsumitzaien kooperatiba gara. Eta eredua pizka bat berezia, gaur egun gara laureun bazkide erabiltzaile, eta 8 lan bazkide, gaur egun. Eta erabakimena erdibituta dago, langileek erabakimenaren erdia daukate kooperatiban, eta erabiltzaileek beste laureun horiek beste erdia. Baina gainera badugu arau bat helburu sozialak beti mantenduko direla ziurtatzen duena, dela edozein erabaki hartzeko langileen erdia ados egon behar da, eta erabiltzaileen erdia ados egon behar da gutxienez erabaki bat hartzeko. Zertazitekerako, langileak gure OBBR-ez erabaki batzuk hartu nahi izatea proiektuaren kaltetan. Orduan, momentuz ez du inolako arazorik izan, langileak eta erabiltzaileek norabide berdinean egiten du arraun, eta zentzu horretan, kooperatiben federazioa ere planteatu genuen, ze lehen aipatu bezala enpresa bat genuen, komunikazio zerbitzuak ematen zuena, SLE izaera zeukana, eta gero geunden gu, elkartea. Genokan lotura organiko bat edo, eta gure hasierako apostua izan zen, guazen kooperatiba bat baino gehiago sortzera, eta gero bigarren graduko bat egitera, edo federazio bat egitera, komunikabidea bihurtua dira kooperatiban, enpresa bihurtua dira kooperatiban, eta elkarte ere bihurtua dira kontsumitzaien kooperatiba batean. Baina egia da, gure koordinazio maileko kiderik gaztenak kiston reflexio egin zuela, baina denok bat gabiltza kausa berdinen guazen kooperatiba bakar bat egitera, eta gero, beharra bat inbadugu beste batzuk egingo ditugu. Hor bagenuelako arazo bat, bai enpresa eta bai elkarte bera edo komunikabidea bera ondari voluntariotik sortua zela, ez? Ondari voluntariotik sortua zenez, voluntarioa zen. Nola ingo dituen kooperatiba batzuk eta langile oparitu proiektu hau, ez? Eta gero beste formula guztiak ziren pizka bat, zegoen formula bat, ez egizeratik liatu nahi zen, baina berri da. Orduan kooperatiba bat langilek eta erabiltzaileek osatzen du.
Aiaraldea ekintzen faktoria, gogoeta horrek urte terdi iraun zuen, eta gogoeta horretan plantatu genituen baliabide behar horiek uste baino denbora gehiago kostatu dute, aurrera ateratzearena, izen berri batekin gaude, Aiaraldea ekintzen faktoria. Proiektu bakoitzak bere izena baduelako, bai? Orain justu hezkuntzarena urtebete izen gabe egon da, eta berez izanik gabe, eta orain kokoriko deitzen da. Edo bidea Aiaraldea gaur eta Aiaraldea hemen da, tresna bakoitzak bere izena da. Eta proiektu orokorra dena Aiaraldea ekintzen faktoria da, ez? Eta elikadurak proiektua baldin badu bere izena izango du eta sinatu egingo du beti bai Coca-Cola, ez? Aiaraldea ekintzen faktoria dena, ez? Nolabait lotura hori egingo duen. Tidale bakarra gara, irabazi asmorik gabekoa, gizarte ekimenekoa, erabiltzaileen kooperatiba, eta lehen aipatutako ez naiz errepikatuko. Bizitzako esparru guztietan, euskaraz egituratuko diren alternatiba eraldatzaileak sortzea, euskaradunen behar material eta sozialak asetzeko, balio aldatzaileen arabera eta euskaraz bizi ahal izateko. Eta hau da pixka bat, proiektu honetan, gogoeta horretan plantatu genuen bigarren baliabide nagusia, ez bat izaera legala zen, importantea zela, eta bigarrena zen egoitza sozial publiko bat, ez? Egoitza sozial publiko bat, proiektu guzti horiek bat egin dutenak edo konfluituko duten toki bat, eta hortik eskualdera gainera beste dinamika eta proiektu batzuk edatuko dituztenak. Eta 2017 garren urtean abeloi bat erosi genuen, kooperatibak erosi zuen, bere rekursoekin, bere bazkidek utzitako diruarekin eta bankoak utzitako diruarekin noski. Laudion kokatuta dago, horregun 500 metro karratu dituen pabelloi bat da, utzi dago, ojalataskoa, baina erdigunetik oso gertu, kilometro batetra, herriko plazatik. 700.000 euroko inbertsioak egitera goaz, denon mobidean datorren hilabetean hasiko dira obrak. Eta toki honek 4 gune nagusi izango ditu. Beste gauza batzuk ere izango ditu. Izango du ekonomatu bat, elikadura jabetzaileak plantatu duena, tokikoak eta ekologikoak diren gaiak erosteko. Haur eta familientzako gune bat, hezkuntza proiektua garatzeko. Oholtza, antzoki, areto erabilera nitzeko bat izango du. Bulegoak noski, langileak bertan lan egiteko. Eta beste azpiegitura batzuk ez, taberna, sukalde, kamerinoa, bilera gelak, kanpo espazio horiek. Eta hau da, pixka bat, proiektuak moldaketa batzuk izan ditu. Tartean garden bihurtzearen kontua oso arestia da guztia, goiko parte hori ez da horren gardena izango. Baina oso toki honen kokatuta dago, agolako Laudio eta Murriako parke linea Bidegorriaren herrian, egunero 2000 lagun inguru pasatzen dira bertatik horrika, oinez bizikletan edo patinan edo denalakoa. Eta hori da pixka bat, barruan egongo den egituraren eskema. Ezkerraldean aurrentzako espazio hori egongo da, nahiz eta hezkuntzarako toki bat izango den faktoria osoa. Eta den beste azpiegitura guztiak erabiliko dira gauza guztietarako. Arkitektuei gainera programa pasatu genienean antziguten gauza guztiago ezartzeko 2 pabelloi dituz, ez bat. Baina egia da, kristoren alegin egin dutela espazio guztiak erabilera nitzekoak izaten, moldagarriak izaten, eta horre eskerrean aldatu egin da, eskema, horre umeentzako jolas parke moduko bat egongo da, baina gora bera gehiagorekin, natxirrizta batzuk eta sare batzuk eta izango ditu, eta eskumaldean ikusten dena ekonomatoa dena izango da, ez ditut planok ekarri, baina ekonomatoak bisolaidu ditu, eta ekonomatoa ireki egiten da, ez guk. Hemen erdian dagoen hori plaza publikoa deitzen diogu, espazio ireki bat da, eta ekonomato irekita dagoenean ekonomatoko elikagaiak kanpora ateratzen dira, plazain bat ditzen dute, segun eta beste jardurarik edo ez badago. Atzeko parte horretan ikusten dena holtza da, eta holtzak zerbitzen ematen du barrura, erabilera nintzeko areto itxi batetara, dagoela prestatuta ikusentzunezko etarako, bideo eta audio kontrol bat dauka bukaera. Tartean hemen egiten diren gauzak komunikabideak ere guztiatu ditzen, komunikabideak erronka batzu ditu, etorkizunari begira. Izaera sozial publikoagoa eman nahi digu komunikabideari, alegia komunikabideak propio gauzak antolatzarena hemen,
Goio eta Aitorren entrevistatu behar ditugu periodikorako zerbaitengatik, hemen entrevistatuko ditugu, Jendaurren entrevistatuko ditugu, liburu orkeste bat egingo dugu, eta komunikabideak gauzak antolatuko ditu, eta hemen antolatuko ditu. Orduan, oholtza hori oso ondia da gainera, dute 30 metro karratu inguru dituela, eta du funtzionaria berezi bat dela itxi daitekela hemendik, ikusten duzen tokitik, barruan zerbitzua emateko, edo itxi daitekela barrutik, kanpoan zerbitzua emateko, bai, plaza publiko horretan jarduera handiago bat egingo bada, bertan egin ahal izateko. Balio du ere jantoki bezala, neguan eta batez ere, kalefactatuta egongo da, zuen instalazio termiko bat izango du, baina bakarrik espazio gutxiek izango dute kalefakzioa. Kanpoa kalea bezala izango da, bai? Plaza hori ikusten dena, pixka osoago izango da, baina horako kontua. Bueno, nagusiki hori eta goiko partean bulegoak egongo dira, beste espazio bat sortzen da bulegoetan, taberna bat dago, sukalde bat dago, eta dago ekonomatorako hotz biltegi, beste biltegi bat, beste areto bat, ekonomatori funtzio emango diona. Etxola hori grisa ikusten dena hor ere, erabileran hitzeko etxola bat da, kalera garraiatzeko prestatua dagoela eta pentsatua dagoena, eta funtzionariak asko aurkitu bizkiogu, unidade mugikor bezala erabiltzea herriko jaietan, holtza bezala erabiltzea, txoslan bezala erabiltzea, horrako kontuetarako dago pentsatua. Eta hau dago goiko solairutik, ekonomatuaren partetik, ikusten dena, hor ikusten duzuen bulego plaza horretan langileak egongo gara, pozik, eta hor sortzen da beste espazio bat, erabileran hitzekoa dena ere bai, goian jarduera bilegi baldin badago, bertan egingo dena. Eta, hau dira pixka bat aktibatuta dauden lanildoak gaur egun, komunikazioak bere bidea egiten jarraitu behar du, tokiko telebistaren apustua mahai gainean dago, inbertsio handiegia da faktoria bera egitea, eta orduan pixka bat izolgaioan geratu da, ez dakik telebista klasiko bat izango den edo beste zerbait izango den. Paperezko tresnetan jauzi bat ematea planteatzen du, eta teknologietan berrikuntza bat, bere garaian nahiko berria baginen ere, orain pixka bat atzeratuta geratzen ari gara. Eta hezkuntza hildoan, lehen esan dakoa, Kokoriko hezkuntza faktoria sortu da, duela hilabete egin duen publiko, eta hainbat gauza egin ditu proiektu nahi jadanik. Hezkuntza formalean unidade didaktikoak, edo zer didaktikoak, gaur orkestu dugu azkena, martxak sortziko greba feminista eskoletan lantzeko bat, horrekoan harimen gauaren inguruan egin genuen beste bat, gero udalekoak eta horrelako kontuak antolatzen ditu, pasadan duela bi aste hezkuntza jardunaldiak antolatu ziren espazio zitzaien inguruan eta Urduñan, jente asko etortzen bai, eta gero zerbitzuak ematen ditu. Dirua lortzeko, proiektu sozialak finantzatzeko zerbitzuak ematen ditu aisialdi eta hezkuntzako arlo guztietan. Feminismo hildoa iaz ere martxan jarri zen, eta nagusiki gure lana edo gure funtzio soziala gaur da mugimendu feministaren saretzea eta komunikazio baliabideak eta indartzen saiatzena, eta sujeto feminista bezala lan egitarena, Euskararen unibertso honetatik. Elikadura buru jabetza nagusiki ekonomako eta eskola jantokien kontua dago. Gure eskualdean eskola jantoki bat dago tokiko egoari ekologikoekin horreintzen dena, Urduñakoa. Aurten badiru beste bi sartuko direla, eta gure lana izango da horien sustapena formakuntza eta zera dinamizazioan laguntzea. Kultur sorkuntzaren hildoa nagusiki faktoriaren irekiari lotuta dago. Eta gero ekonomia sozialera aldatzailearena ere, banku bat egin behar dugu, hemendik egingo dugu. Ia antolatu denen azoka sozial bat, bertan, faktorian, hola binbeinan erabiltzen hasi garelako. Tokiko txamponaren proba bat egin genuen, pizka bat zelebra ere bai, aikoa, deitzen zen. Eta egin genuen gauza nahiko arraro bat, zela txampona ezen euro bat aiko baten truke, baizik eta errentagaitasunen arabera aldatzen genuen txampona, ez? Errenta maila altua zuten pertsonek 10 euro batik 8 aiko jasotzen zituzten, errenta basurkoek 10 euro batik 12 aiko jasotzen zituzten, eta voluntarioa zen, inorkezuen errenta itorpena orkestu ere, baina ariketa bat izan zen ere bai, zentzu horretan eta oso ondo, oso arrera hona izan zuen. Eta hor genukan daukagu jardunaldi batzuk, etxe bizitza kooperatiboen inguruan pendiente antolatzea, Bartzelonako
Laguarda proiektuarekin eta hemen Gasteizen eta Donostian ari diren beste bi proiektuekin. Eta gero Euskalan, Aialdeko Euskalgintza Kontseiluan, nagusiki plan estrategikoaren erronka daukagu eta orain lantzen ari garen udal hauteskunde kanpaina alderdiei euskara exigentzia batzuk egiteko. Nahiko begian esartu gaituzte. Eta aldea 2025, ze konturatu gara, bukatzen zaigula gogoetan. Eta hogei hortzen da. Bai. Eta bakarrik gure plangintzan jasota dago gogoeta berri bat egin behar dugula. Ze paperan jasotakotik gauza batzuk aldatu egin dira, batzuk bide gehiago egin dute eta beste batzuk gutxiago. Gogoeta estrategiko berri bat behar dugu, edo pauna berritu, proiektuen garapen fasen zen, ziren 5 urte hauek, sortu proiektuak eta garatu, batzuk gehiago garatu dira eta beste batzuk gutxiago, baina horien artikulazioa dago, eta pizka bat badago ere aukera, edo mai gainean hori ez, bere garaian erabaki nuen kooperatiba bakarra izaten da, denbora bat barru, kooperatiba ezberdinetan banatu da. Eta esan dakoa gure esperientzia eta gure ibilbidea kontatu etorri gara, teorizazio nitu. Bueno, eskatuko izuet irure hori hemen zutik ititzeko, eta igual mikroa zeuek hartu, eta galdera mikro bakarra dakagunez, eure hilagotzen mikrofonua, eta zueko lare osentzia mar, bat dira edozein iruzkin, galdera, bi gauza potolo, ez da? Bueno, nire ustez, gartzen, aiaraldekoa susmatzen genuen ondi nola zebilen, baina ja ikusi dugu zenolako tamaina dakan, eta dianez. Eta gero zegoen gabe, zei bilbide egin da bene ikuskoan eta oso interesgarri zelan ez. Bueno, ez bezarreko. Bueno, zuek, hartu ditu da eta, a ber... Elkarri nahi gotza zue azteko, izotza apurtzeko, niri gehizena arrutxuen hauena, Zikarri dut zuen, oso proiektu politan. Urbildu mikroa bezala ez behar Oso proiektu politan. Zuten da, ez da? Bai. Oso itxura politan. Bai, uniko hori, batzutan igual bihurtzen dela erakundea bera helburu batzuetan, baina zuen kasuan proiektua dago azpian. Proiektua da bizi-bizi, da, bueno, zorionak, ze benetan da, Egiak esango dituzu, ez? Egiak esango dituzu, ez? Nire zurrak eta... Zehaztea, azkabatean esan duzu hor, edo berkatu duzu, horrein sortzi langile finko, zareten, ez da? Komunikatu. Entzuten da, ez da? Bueno, pizka zehaztea, hain esan duten bezala, proiektua potoloa eta, dirua nola nortzen duzue, bizi ari izateko. Horrela portuz, zakorea sortu baino. Ez, nagusiki arlo guztiek eta proiektu guztiek berain errentagarritasuna dut izan, hori da gure baldintza. Eta zaigez hezkuntza proiektua eskintzen dituen zerbitzuekin elikatzen da, bai? Komunikabidea nagusiki diru laguntzetaz, jartzen duen publizitatea eta eta pizka bat beste proiektu guztiak finantzatzen dira berain bide propioekin. Edo dekogula horren bazkideko masa hori, iaz 40.000 euroko ekarpena egin zutenak, eta gero zerbitzu enpresa horren unitatea jarraitzen du kooperatibaren barruan lanean. Gaur egune kooperatibak ematen ditu udal eskualdeko 9 udalerretatik 6 udal aldizkariak egiten ditugu, eta prensa gabinetak eta egiten ditugu bate herrietan, itzulpen nintzen, itzuntzunezkoak eta diseinu lanak egiten ditugu. Nagusiki, bide propioekin esateko, adiru laguntzak bakarrik edabidea jasotzen dut. Eta gero inbertsioa egiteko jente asko diru ekarpena handia egin du, monotesko ekarpena, kooperatiba, zuri egin zaizkionak, baina egia da ere urte guzti hauetan aurrezten joan garela,
eta aurrezki batzuekin hartzen diogula proiektuari, eta bere bide, nahiko modu erosoan, zain dute, kristonentara, baina aurre egiteko. Ez ditut baskiretza horriak ekarri bat ditu. Ni harritxuta geratu naiz, esan duzu, proba da, baina esan duzu hasieran intranet bidezko bidez hasi zinatela konta hauekin, beste hau dana planifikatzeko bilera batzuk egingo zen dituzke. Egingo zen dituzke. Bilera asko egiten dugu. Oraintxe bertan nola funtzionatzen duzue? Esan nahi dute 8 langile zaudete, gero egongo da bai jende gehiago inguruan, nortzu zenbat jendek hartu parte plan estrategikoa prestatzen, nolako... Ez gaude 8, gaude 12 langile, 8 hori komunikabidean. Eta gero zerbitzuak ematen 2 langile terri daude, hezkuntza langile bat ez, urtearen erdia lanaldi erdian dago, eta beste erdia lanaldi osoan, segune zerbitzuen zeran eta gero, ez dakit plan estrategikoa, kadukatuta dago, 2016an hasi ginen, 2017an hasieran bukatu, eta hor bai ia egun lagunek parte hartu zuten, saio ezberdinetan eta esan dakoa, gero jenteari parte hartzea da voluntarioen ekarpena gutxituz joan da, eta orain berriro ere jente aktibatzen ari da, filosofia berdinari erantzunez gainera, gustoko duzun hori edo motibatzen zaituen horretan parte hartzen, bai? Ez dakit, feminismo lantaldean zaude 10 lagun inguru, Amerikalduen 7 inguru, hezkuntzakoan lantaldean 8 lagun gaude, eta gero hezitzaileek beste egitura bat daukate, eta ez dakit. Nahin bazkideguna daukagu, nahin martxan doa. Eta noiz irekiko duzu, etxea, oso galdera zaila. Plangintza egin dugu urrian irekitzeko. Noiz? Barkatu, guk plangintza egin dugu errentagarritasun aldetik hori urrian irekita egon dadin. Urteko urrian? Bai, dela zoste izango denik. Ez urte bukaeran izango da. Eta kanpoko irudi hori ez dugu beteko, Gari barrupe egin dugu gazera. Bueno, gaiz aldatzeko bat, goiok eta Aitorrek esan den moduan, Iban daka hemen, Iban Arantzabal, eta ez igual bakarrik gainetik azaldu nahi baduzkuzu zein fasetan dagoen bideoren kontua. Deitu genienean Aitor eta Goi hori gaurko azalpena emoteko, badibidez Aitor eta Goiok esan zuzuen, baina, guria zaharra da, guria esnarketa bizarra da, eta ja, martxan dago proiektu bat, eta zaizat, eta esan genien. Aitorri azaltzera zegoen hausnarketa nolakoa izan zen, eta garapen praktiko bat eduki badau, hobeto, ez? Eta horrela, danon artea eta Ibanek konpau nahi bada, baina bestela nola izan zen jauzi hori. Hausnarketa teorikotik, gauza praktiko batera nola egitzen duten jauzi hori. Nola konfabula zinaten unibertsitatea, ekimen pribatu batek, ekimen publikoa, zelan nintzen duen hori. Nik? Bueno, ez da, Berez, Eusko eraikiz atatako deialdi batei erantzun da, ezta? Hor elkartu gitzen, oso esperientzia politxe izan, egia esan da, Gipuzkoan izateko oso ondo posizionauta, batetik goiena, Dalidean esparruan suposatzen dagoenekin, eta gero unibertsitatea Gipuzkoan daukela kampus gehienak, eta, elkarlana oso politxe izan, luzia, zenbat egon gitzen, urte bete erora. Eta oso bertatik bertala zautu genuen, zetan zegoen sektoria, baina bai ikusten zen sektoria behar zuela revulsibo bat, ez da, zan oso, zela esan hau, zegoen sektoria entzun gehun nuen oso kejoso, egoera ez talako erraza, baina bebai, ETB, eta denbora guztien zen ETB ero SRS, ez? Eta, bai ikusten zen, beste nun baitxik
egin behar zala, ez da tira, ze bestela ez duke bueltaik, ETB da dana, dauken volumenak eta dauken ritmoa eta baina gero beste gauza batzuk inbieko zan, ez da, eta hor sortu zan laborategi bat itxian oso ondo eskontzen zana goiena praktikakin eta gure teoria guztiarekin, ez da, eta ikasleekin aurrera egiten dugun horrekin. Eta hori, alako zer antolatu zen, eta horren proposamen egin genuen bigarren dialdi baten, eta sekokapen izango zuen, logikuna Gipuzkoan Tabakalera izango zen, bertan dagoelako bilduta ikusentzunezko beste zinematia, filmoteka, horretako, eta ekosistema horren barruen bazuelako tokia. Eta egin zen, aurkezpen publikoa, zela baita azalduz, ze izango zen, asmoa esala, beste txirikito bat itxian asmoa, baizik eta esperimentaziorako tokia. Ez da, euskarazko ikusentzunezko esperimentazio ez derrigorrez baina baitxa, proiektu handiak, guk hor markatu ditugu proiektu handi batzu bazera atea dien, baina baitxa proiektu txikiak, internet batez nahizalako eragin hartzaile kopuruan, audientzian, esan izan ez da. Audientzian gerulako eta hortik neurri handi baten gaztien gabe, baina audientzian eta audientzian eragiteko bide bat izanik gauza askarrak, txikiak, horretik epatzen genuenen derrigorrez kalidadia, ez da lehizen bier zaugarri nagusina kalidadia, zagulote formatuen kalidadian, ez produktu ero behar duen, ez da ginik etikoa, gerolakoetan, baina, badagoela asko probatzeko eta egiteko. Eta hori zen proposamena, egitea laborategi baten sormen, laborategi baten diseinua. Hori aurkeztu genuen, hartu zuten, eta hori nabitzen lanian iban egidatuta, eta bitzen lanian hori martxan jarri duran, gauzatxo batzu prestatzen, iregitzen denalerako martxan izateko Gipuzkoan behitzen, baina Gipuzkoa, Euskal Herria, esan internet eta lakuak edabideak mugatziarako gauza jakinetarak Gipuzkoan, gero edo zeituk izan ikusirik, ez da, eta orduen, Gipuzkoan hasi baina, Tabakalera besta Gipuzkoaren dako bakarrik, ez. Eta ez da gizo zehaztu duten, ero leftu da, ero prozesu luzia izen da, Gipuzkoarako ez da, apronak jodaritzan. Oin deialdi publiko bat egin nuen proiektuak jasotzeko, proiektu ikusentzunezkoak eta esperimentalak. Eta hor daude iparraldekoak, Nafarroakoak, Arabakoak, handaldeko diferentetakoak, proiektu martxan hasita daude esperimentazio fasean. Ez da izango beste ventania bat gehiago, horretarako badaude beste ventania bat jolaritzan eta adultitan eta horretan. Izango da esperimentatu nahi den horretarako. Prototipoak egonduko dira, edo ikusentzunezko baten kontzeptualizazioa, edo berregidoi bat, edo zero programa bat, edo laborategi bat. Guk ez dugu berkatuan lehiatuko, libertade horrekin egin duguna, eta libertade horrekin saiatuko gara proiektuak horrela ateratzen. Nahiz eta helburua azkenean bai izango den arrakasta bilatzea ez da. Gure buruari behitatu dugu frakasoa ere gona dela, eta erakundek lagundu dut horretan, kasu honetan maiatzerako amaituta da, beste foru aldundiak €1 milioi sartu delako, eta horren gaituko da. Gaur hasi da horrek, eta harrera hona izan du, hasierako beldurra horietatik usatzen edo dagoen, ez da. Usatzen lehenengo txiringito bat gehiago izateko beldurra bat zegoen, horretarako guk ez dugu ezer asmatu, edo ez gara independentzia biztan da. Baina egin nuen hogei bat elkarrizketa sektoreko jendearekin, 2005 galdeketa gazteei ia zer ikusten zuten eta zer ez ikusten zuten. Konturatu ginen telebista ez dute beti, esaterako. Eta egin dituen gero bigarren buelta bat estadituekin, eta EITeko jendearekin, eta EIKen pustarrarekin, eta orduan hasieran elkarrizketa guztietan hasten zen elkarrizketa esaten hemen irtenbidea da diru, eta ja, ez da erraz,
eta bigarrenean ja agertzen ziren hainbat gauza, eta tartean sektore oso dinamizatua eta prekarioa da ikusentzunezkoena, eta jende hori batzeko, elkartzeko, igurtzi horretarako leku bat behar zela ateratzen zen, txikitari behar zela esan ostean. Eta hori da tabakalera nengo dela, lehen esan duzun moduan, ekosistema bat da, esaterako zineskola bat, edo filmoteka, edo zinematia, eta audiovisualetarako beste hainbat esparru edo dagoen tabakalera, horreko baten daukera, hanbertan, mugimendua lortu ikusentzunezkoa. Gaur hainbat datu ditugu esateko ikusentzunezkoa dela etorkizuna, eta gaur bete ez da etorkizuna gaurrera da. Esaterako sare kontsumoaren 83%koak ikusentzunezkoak izango da 2020an, hori da prebisioa. Ikusentzunezkoak, ikusiko ditugu iaia. Eta datorrenean are gehiago. Baina gaur bertan ere datu hori dute. Ez da nahi duzu sarean sartzen garenean, eta ez ere ikusentzunezkoa, komentuko ditugu. Bai, baina gaur ere datu hori dute, esaterako Tokikomeko plataforman gauden toki erabideetako artean ikusentzunezkoak daukatenak asko zer ekilikileko dituzte. Korrelazio hori bada horretan ez da. Eta hori konsumitzen. Bueno, txura. Denbora aurrera doia, galderarik egin nahi baduzue, ontxe da momentu, Zatzea larden gutxi, 10 minutu beba kantu egon zuen. Nik bestela, nik ikotza da gartzenik. Hor daukagu eredu bat, esperientzia bat, eta Ibanek esan dau, instituzioek dutela uste diru, eta zekizat. Zuek egiten duzuek kristone apostua, salto egin duzuenean komunikazio proiektutik faktorioanetara eta kooperatibara eta balore aldatzaileetan oinarritutako proiektu bat da, eta azaldu duzu, ez? Zer konomatoarena eta feminismoarena eta bidana. Euskal Gintzan beti egon da hausnarketa bat, eta normalizazioaren inguruan eta bidana, zabaldu behar dugu ikuspegia, iritsi behar gara euskaldun mota guztien gana, garai bateko sektarismoak eta zertzen atorrek albo batera utzi behar ditugu, eta beti egon da ikuspegia zabaltzeko, ez dut esaten zuek itxi egiten duzuenik, baina bai mugatu egiten duzuen mugatu edo txaltzen duzuen proiektua oso zehatza da, ez? Hori badakita da, hausnarketa sakon baten ondorio jakina, baina ez eztabaidarik horren inguruan. Eta azaldu duzku zergatik, garbi daukazuela, zuek nahi duzuela, euskaratik erakarri jendea, baina... Ez da egon. Normalizazio zereginetan beste entidade hori sustatu duen, beste batzuekin batera, eta horretatik ere egiten dugu, ez da... Eta horrek badauka bere bidea, eta baditu bere plan egiten ari da, eta... Ez denegon bat ez. Ez jentean ikustuko honezan dela, euskarari bali gau manda eta hasieratik elkartan bat zeuden, gure estatu da zeuden, gure jentearen edo gure ekiden izaeran zegoen. Eta ez dugu izan, polemikarik ez dakit, kontra esanik edo ez. Eta uste dugu hona dela gainera. Ez dela bakarrik euskara, bakarri da, ez beti normalizazio zeretan, ikuspegi horrekin eta gure kasuan ez. Alde batetik daukazue, aiagaldearen euskara kontseilu batarena, eta gero ez batetik daukazue proiektu hau itzela ez. Nik beste hilo batetik eta bakarrik eratzen diren minutuak zagutzea zen Aitor eta hori galdetuko ninke, edo komentatu edo lan hori. Nik suposatzen dut, zuek baino asko zidea gutxagorekin, baina imaginatzen dut euskarazko komunikabideen etorkizuna oso lotuta goko dela euskararen kantitateari eta kalitateari. Eta jakina horrek ateratzen du nolabait kezkagaia zuen mundik eta beste eremu batera pasatzen da, bezakit inoiz horren inguruko kezka edo gogoeta edo
edo mintzai eduki duzuen, zer gertatzen den Euskalduntze erritmoarekin, zer gertatzen den Euskararen kalitatearekin. Esan duzu ez, formatuen kalitateak beti ere imaginatzen dut estandar batetik abiatuta, gutxieneko estandar batetik. Ez daukala horren besteko garrantzirik horren kontsumoan, baina aztertu duzu adibidez, hizkuntzaren kalitateak zer eragin eduki dezaken kontsumoan. Eta igual, erantzua da ezetz eta bagoaz. Oso zaila egiten zait kausa efektu harreman bat bilatzea hau da, kalitate honeko euskaraz egiten den produktu batek audientzia handia esan nahi duzu? Baita, kalitate honari buruz eta egiten dudanean, ez da bakarrik maila jasoan itzekabek izik eta zuek sormenetik hizkuntzaren eta euskararen sormenerako askotan leporatzen zaioan gaitasunik eza eta ez dakit, agian ez da egon eta ez dago, nik uste egon daitekela hor lotura bat euskaraz eta edozen hizkuntzatan. Hizkuntzaren kalitatea eta hizkuntza horretan ekoizten denaren kontsumoaren artean. Eta baita, ia ikasleek nolabait horrekin sortzen duten baita ere, hizkuntzari bueltak ematen dizkioten, ia hor ere badagoen euskarazko komunikabidei buruz ari garaz, eta berbide ez da, beste puntualizazio. Nik esku artean ez dakate datuik esateko ze eragini dauken izaten duzu produktuen kalidadiak hartzaileen edo produktuaren Zan dut, zuek egiten duzu egoeta bat, hasieran diagnosian eta iatzarto gauden, ez gauden txarto, datu batzuk eman dituzuek, euskarazko komunikabidenak eta balizko ikus-entzuleak eta doan nire etortzeran idea da, euskarazko komunikabideen etorkizuna, edozein proiektu dena, lotuta dago euskaldunen kantitatearekin eta horren, nire ustez, kalitatearekin. Zuen momentu batean esan duzu, zitu hartuko euskaldun pasiboak eta erdi euskaldun edo eslan ditzen dira... Bai, euskaldunak edo zauzetan. Claro, nire ustez, ezka da, euskarazko komunikabidek aurrera egitean eba dugu, beharko ditugu batetik. Euskaldun gehiago, edo agian goia jo dugu, ez dakit, edo gainera dauden euskaldunek ezin dira euskaldun pasiboak izan behar dira, maila batetik gorako euskaldunak, eta hori sortzen dutenak euskarazko komunikabideetan hitzezko mezuak eta irudizkoak bai, sortzen dituztenak ere kalitate honekoak izan behar dira. Lehen aipatu duzu bertsolarien eredua. Bertsolari ere ona izan behar da. Ona ez bada, berea da, geratuko da zure azkietzu. Eta ez dakit hori, hor nonbait, kultura hori nonbait egin da, edo ez dago ezka, eta gu formatuta goaz, eta horretan geratzen gara. Barkatu, ni euskari gakitanaz, horregatik, namatiko mobi hau, zeuserik azten dudan. Ez da baida zernak kalitatea, adibidez ikusentzunezkoa. Izaterako Merlik horrezaila Katalaniera era batekoarekin egon dute, eta Merlik euskaraz beste era batekoa. Ez da izan oso kaleko izkerara ekarri esaterako. Gazten telesain bat, instituto batean. Azalden kalidadea igual hortik azalden. Bai, nik horretik ez duzea ez duenik ez dut euskara jasoa izan behar denik. Hori da, guzti hori hor lantzen den, zuen ikasleek bideo bat grabatzen dutenean, pentsatzen duten momentu baten horretan, zer registro erabili behar duten, itanoz egin behar duten, ez duten egin behar, euskal bat erabili behar duten, ze buelta eman behar duten metaforak eta izkopak egiteko, ja guzti hori sormen horretan lantzen den edo gai garen. Bai, ulertzen dute. Horreko batzean dagoena igual beste eztabaida bat da, baina da pop-kultura adibidez edo herri kultura hasieran eliteak eta beti errefusatzen du, arguiatzen du eta baina herriaren adierazpide da.
hor eztabaida, eta gero mainstreamaren inguruan eta hemen sortu diren eztabaidak ere hor daude, ezta? Noraino eragiteko, noraino, baina ja beste saio batera joango ginateke eta... Bueno, ondo geratzen da. Ikerketa gain interesantia. Oso interesgarri. Bueno, Onar. Lagun bat dauka. Pido transizia bat. Entzuna lagun izan dikela, berai. Zegoendako, esan duzue, ikasleekin eta lantzen duzuela, zera ez horiek ekoizpena, baita ere, ala ulertu dunik, Zabalkundia. Uste dut Euskara sortzen denaren arazo nagusientakoak hori zedala, Euskaldun honen ez zaigula ailegatzen hori, ailegatzen zaigu beste guztia, bai? Eta Euskarazko produktu horren diezenak eta ez inoen, horiek ez. Lantzen duzu hori, esateako hor sortzen, zuen ikasle sortzen dutena, diezen jaialdietan eta zirkuituetan eta... Lantzen dugu batetik, maila batetik gorako proiektua, adien lau asteko proiektuak eta bai egin behar dute proiektuan bertan komunikazio plan bat. Egin behar dute zedapen, ze aurkezpen, nun jarriko dute, webgune bat behar dute eta erabiltzen dute, zikera lehenoko horiek dira, gaur ekarri behar ditun batzu, baina desaktibatu hausien. Prototipoa dietan adien prototipoak, itxen die gauzak bukatuta gutxi dago. Eta egitzen dute webgunea, erabiltzen dela hilebetean, 2 hilabete, 3 hilabete, ikusi arte, iritsi nahi duten puntu horretan, eta gero egiten dute pestarik eta batera. Baina bai jakin, gero benetan hori gure badauen itxi betiko, era horretako gauza, baina bai egin behar dute Zabalkunde plan bat. Materia gehienetan dago izatuta, Zabalkunde plan egitearen. Bai, modu desberdinetan, aurkezpen publikoak, internet, sare sozialetan, bai. Eta lehen ez badizugu gaizki ulertu zuek ere laguntzen dutza zuen horretan, ez? Zando zuek produktora batera, egon duzuela ez dakizu? Bai, printzipioz proiektuak daukate, segun ze proiektu egiteko hainbat tutore daude. Ez daude materiak, ez daude asignaturak, ez daude ikasle egin, baina bai daude bideoak egiteko ze behar da. Bueno, behar da soinua, argiztapena, aktore zuzendaritza, komunikazioa, behar dien, 5 persona horrek egiten dute tutore lanak eta hor bai tutorezakin, ez klase magistralak, gutxitan egoten gari hola. Hori gaude moduen zutik egoten gare, 10 lagun, 8 lagun, 40 lagun, baina beti talde txiki hautan. Eta urteko usta hiriburuen erakusteko aukera ongi etorri izango ditzak, ez da? Bai. Eta badakizuen non. Oso politxak egiten dira, gainera. Oso formatu ezberdinikoa, batzuk laburra beste, bai, 10 minutukoa, estatu luzeagoa, estatu... Horra, proposan, gonbidean pena, eskaera, eskaintza. Garai baten adibidez, Ordiziko udalarekin da zinemarekin egin genuen eta notatzen zen, pelikula notatzen da, Agondion bai. Ni badakit labur bitan batzuk adiez sortu dira zela, Durangoko azokan egiten den irudienea espazio horretan ere erakutzen digizien dira zela, Lekintxura ere, joan baten bat, eta hori bat. Bai, baina paketetxo bat direk, da igual que horren batzuk ekarri, aurkeztu,